Alicia García naiz, arte ikaskuntzetatik beti ibili naiz. Gizartean parte hartzeko eta gizarteko erronkei erantzunak emateko proiektuak ideatzen eta garatzen. Yo soy Carlos Arruti, aquí faltaría mi pareja Anabel Barona, que también es arquitecta, y nos dedicamos a transmitir la arquitectura a los niños de la ciudad de San Sebastián. Y creo que por eso estamos aquí como expertos improbables en estas dinámicas de participación de los Ausso Labs. Prozesu hontan, bomberoetako beko solairuko kudeak eta definitzeko gaude Mau Jausekoak eta ni bakoitza talde batekin lanean. Talde bakoitzan daude 10 hiritar, batzuk kolektibo desberdinetatik datoz, beste batzuk pertsonalki. Egi geneukan azan, nahi genula behintzat esploratu, ze aukera egon zitezken kudeak eta hori ez izateko gure aldetik bakarrik. Bezik nolabait, kogestionatua edo behintzat, herritarrekin batera edo antolatutako zerbait. Pertsona desberdinak elkartu gea, 4 edo 5 bileretan zehar, ezagutzen ez genituen pertsonak, bakoitza erakunde edo instituzio edo enpresa baten representazio moduan, eta batzuk bagenituen gauzak amankomunean eta besteak ez. Eta iruditu zait, benetan zoragarria, prozesua lehenengo egunetik, bukaera arte, ikusten dezula besteekin ze gauza dituzun amankomunean, ze ikasi dezakezun. Nosotros trabajamos desde la arquitectura, entonces lo que pretendíamos era que el grupo tuviera un conocimiento fuerte de lo que era ese espacio. A nivel de metros, a nivel de usos, a nivel de casi hasta a nivel estructural, las posibilidades que tiene eso para hacer cualquier actividad. Eta bukaeran definitu genitun horrelako esaldi batzuk esanez. Bomberoen kudeaketaren bitxikerietako bat da. Orduan, ondorio bezala bai komentatu da, nolabait beko espazio honek jaso behar dituela eskaera desberdinak 2016-arekin eta kulturalekin zentzu zabalean ulertuta erlazionatuta daudenak, nolabait esateko ez dela edozertarako gauza bat, baizik irizpide batzuei bai erantzun behar diela minimoki, baina irizpide horien barruan abaniko zabal batentzako ere izan behar duela.